eman gorputzari, baina, gero zorion errekuperatu egin naiz, berak ere batza bat pasatu du, partidu berria den zan. Gero hemenen itzena baina berdin duit, baina bainakien aukera polita zena eta jarraitu da. Bueno, oazen pixka bat partidua aztertzera, lehen momentutik, lehen unetik, ez ustean harrapatu duzu, sakearekin, hor txokotik sakearekin bine egin diozu, deseroso aritu da. Bueno, askotan entrenatzen da, beti leku berditik ateratzen dugu, ez da, salan kontrako partidu ikusi nuenean, mazazpitan margaltzen juzala sala, eta txokotik ateratzen hasi zara, eta bueltan naziola nik usten nuen, zailtasuna zitula hor, ez? Bueno, pizkat aldatxearen joku mota eta hori, eta nik uste, nahiko ondo joan zaidala eta asmatu idotela, ez? Hor, 19 eta 10 jarri zara urretik, tira hor, txapela buruan, ikusteare ezpaida zaila eta gero zer da eta 19an berdindu dizu, Mikel. Bai, bueno, ez da 19 eta 10 joan banekin Aimarren kontrako partiduan naiz Juanen edo Oñatze kontrakoak azkenean pelotari handia dira. Eta buruz-buruko baten sakekin mina eskuin alda eta buelta edozin momentu nahitan etorri daiteke, ez da, lan izan da, ia buelta. Hemeren itzina berdin dugu, gero zorionez dipareta on bat urte zain, eta azkenean hobia sake aldatzea pentsatu eta azkenean asmatu du. Zeretzat dune onda final honekakoa, Mikel? Bueno, sufritzean, ez? Honekin asko sufritu behar genuen, tanto batzutan oso nekautan egoin, baina jarraitu behar genuen banekien, jarraitu dut, eta egia esan, horrein oso guztera. Mikel Urrutikoetxea buruz-buruko txapelduna, Bizkaitarra 28 urte geroago, historia egin duzu, Mikel. Bueno, ez da gero, niretzat gauza polita da, pilotari handi guztien artean egotia, eta gainera nik uste dut Bizkaiko pilota zailatzat, pilotan ibiltzen une guztientzat, eta horako afizio batentzat, gauza polita da txapel bat Bizkaira ekartzea. Nori eskeniko diozu txapel hau? Nirekin egon direna eta niri aguantatzen diretena egunez egunez. Siniste alduzu txapeldun zarela buruz-buru, Mikel? Bueno, momentuz ez, baina nik uste dut denborarekin asimilatu dut. Bejon deizula zorionak, txapeldun, eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko. Mikel Urrutikoetxea.